Bihar bukatuko dira Rio 2016ko Olimpiar Jokoak, baina irailaren 7an Paralimpiar Jokoak hasiko dira irailaren 18ra bitarte. Iñaki Lasa Berriako kazetaria bertan izango da. Basque Team eta Gazte Aukerak antolatutako lehiaketaren bitartez lau blogarietako bat izango da eta bertan egongo da. Arratsaldeon Iñaki. Arratsaldeon. Bueno, lehenengo galdera, zer egingo duzu, ezin izango da zuen bete beharra? Bueno, esan dezun bezala, blogariak izango gara, beraz blog bat edukiko dugu, hor egunero blog, post bat iatzearko dugu, bai euskeraz, bai gazteleraz, eduki berdina, bi bizkuntzetan, eta gero horrez gain, bi egunetan behin, bideo bat ere grabatu behar dugu, blogean ere sartzeko, eta bueno, sare sozialetan zabaltzeko, eta gero argazkiak ateratzen ibiliko garaan, Instagram kontu batean, eta Flickerren igoko ditugu argazki horiek, eta bueno, apixikatori izango da gure lana. Eta bertan egongo zarete, Rioko Olimpia Rivian, bertatik ibiliko zarete, bertatik mugituko zarete? Bueno, gu Rion egongo gara, baina ez gara Olimpia Rivian egongo, gu barran egongo gara, barra ditukan, justo Imanol eta Eneko itzauden hiri edo auzo, oso auzo handia da, ez, hiri bat da, hor daude lehiatzeko gune handiena hor dago, Olimpia Rivia ere hor dago, baina bueno, turista bezalagoaz, ezin dugu, ez dugu akreditaziorik, eta orduan ba, bueno, ba, beste brasildar edo beste turista bat ezala ibili beharko gara, sarreran bitarte sartzen, eta ez kazetari lan bat egin arren, ez guaz kazetariko akreditazioarekin. Hala, proba batzuk jarraituko dituzu estadioetan bertan. Bai, hori da, guk gutxinez hiru proba ikusiko ditugu, oraindikan ez digute zehaztu ze proba ikusiko ditugu, pentsatzen dugu ba, Euskal Kirolariekin lotutako probak izango direla, baina, bueno, gero saiatuko gara beste sarreran bat lortzen edo, aurretik egon direna, Olimpiar Jokoetan egon direnak, ba, Maialen Txokorrotik usteko aukera izan zuten adibidez, eta baita ere errugbia eta eskubaloia. Eta ipatu zu hor Euskal Kirolariak, imaginatzen dut horiek ere gertutik jarraituko dituzuela? Bai, noski, Eusko Jaurlaritzako gaztaukera nahi izan da, karreta berezia ba, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako kirolari emango dugu, nahiz eta badauden ere Nafarroko eta Iparraldeko kirolariak. Guk batez ere autonomi erkidegoko kirolari egingo dugu arreta. Zenbat hartuko dute parte, zenbat euskal kirolari egongo dira? Ba, denetara Euskal Herrikoak 7 dira. 4 emakumezko eta 3 gizonezko dira. Hor badaude adibidez txirrindularitzan, pistako txirrindularitzan bi batera parte hartuko dute, Amador Granadosek eta Eduardo Santasek, haiek taldekako abiaduran lehiatzen dute, eta beno, hain dela bi urte munduko kopan urra lortu zuten, orduan berak Amador Granadosek adibidez elkarrizketaren batean esan du beraiek zerbait handia egitea dijoaztela ikusiko dugu. Eta bueno, gero ere beste domin posible bat, eta bueno, guk beti Kastariok oso erraz hitz egiten dugu dominetaz, baina Pearl Bush, Baionan bizi den, bera berez bretainarra da, aspalditik bizi da, eta bueno, ba, Londresen domina lortu zuen, zilarrezkoa lortu zuen, baina final erdietan munduko errekorra lortu zuten, binaka ibiltzen da bera, eta hor aukera ere hor badago. Gero badaude beste bost daude, adibidez, batzuk lehenengo aldiz ibiliko dira, kasu bat adibidez Raquel Mateo, biliko dara triatloian, Rion lehenengo aldiz egongo da triatloia Paralimpiar Jokoetan, eta bueno, berak dauka arazo bat hanka batean, ezin du hanka mugitu, eta makuluen bitartez ibiltzen da, orain dela gutxi, orain dela hilabete, zazpigarren geratu da munduko proba batean, baina bueno, makuluak hautsi zitzaizkion, eta bera igeri izan bitartean, eta txirrindularitzako proba egiten izan bitartean, lortu zizkioten makulo batzuk, orduan, etzen bere makuloekin ibili. Orduan esan edo, zazpigaren geratu zen, baina, bueno, hobetu dezakeagian postu hori, eta gero dauden beste kirolariak, Asier Garzia da bat, Espainiako selekzioarekin ibiliko da saskibaloian, bueno, ba, bizkaitarrentzako edo ezaguna izan daiteke, dela bi urte, bera, pregoelaira izan zelako Bilboko aste nagusian, eta bera kapitaina da. Eta beste geratzen zaizkigunak, izango litzateke Izaskun Osez, bera ibiltzen da atletismoan, 800 eta 1500 probetan, gero dakagu Carmen Rubio arku tiralaria, eta geratzen zaigu azkeneko bat, bera da Iban Salguero, oso gaztea da, 1980ko da, orduan lehen aldiz
hariko da Olimpiar joko, Paralimpiar joko batzuetan, eta bueno, bea igerilaria da. Egia da Olimpiar jokoetan baino kirolari gutxiago dengo dira, desente gutxiago, baina bueno, saietu gara jen jarraipena egiten gure blogean. Bale, da, mi esker ekarpen honegatik, Iñaki, hor gertutik jarraitzeko, eta hor 22 kirol izango dira. Bai. Badago ezberdin, kirol ezberdinik, hau Olimpiar, oin ikusten ari garen Olimpiar jokoetatik alderatuz. Bai, hori 22 dira, Olimpiar jokoetan baino gutxiago dira, baina horrek ez du esan nahi, kirol guztiak igualak direnik. Ez daude, bueno, futbolen adibidez, ez, ba, goituta gaude ba, Olimpiar jokoetan, hamaikako futbol ikustera. Hemen bi futbol mota daude, bostekoa eta zazpikoa. Eta horrez aparte, daude, ba, kirol bereziak, Paralimpiar jokoetan. Adibidez, kasu honetan, bi izango litzateke bokia eta goal ball. Bokia da, ulertzeko, ikusi ez duenak, ulertzeko da, petanka baten modukoa. Eta horre, parte hartzen du, ba, garun paralisi handia daukan jendea, bueno, maila desberdinak gaude, maila eta desberdinak, baina ari ez oso ikusgarria batzuk ezin dutelako ez da mugitu ere egin ia. Mugitzeko zailtasun handia dazkate eta horren laguntzaile batek mugitzen ditu rampak eta horrela eta beraiek gero ahora ekin mutatzen dute ba, bola, bota behar duten bola. Azkenen da hori petanka moduko bat, iritsi behar dira bedagoen beste bola bat entzak eta hori, ba, zure urritasun mailan arabera ba, batzuk ba, dute aukera botatzeko bola, beste egindar gutxi daukate, eta hori da gutxi gara bera bokia, nik guk adibidez eduki genuen aukera hemen Donostian proba bat ikusteko, eta beno, hola esan nahian petanka bat jendari ez dio ba, zirrara gehiagik sortzen, baina bueno, egia da, bertan ikusteko oso nahiko ikusgarria dela, eta bigarren kirola, goal bola hori Euskal Herrian egin daiteke, eta ditzateke hiru pertsonako taldeak dira, hirurak itxuak dira, edo itxutasun maila berdina dutzeko edo tapatu egiten dute aurpegia eta bakoitza daka ate bat. Eta azkenen jaurtik eta egiten dituzte eta beste hirura saiatzen dira, ba baloia gelditzen, oso irudi tipiko bada ikustea hirurak etzan da saiatzen gara, ez zuten ez ikusten, entzuten dut baloia entzuten dute, baina ez dute ikusten. Orduan etzaten dira saiatzeko ahalik eta gehien tapatzen. Hori da, bueno, beste kirol desberdin bada eta txia, ohiko kirolez aparte badaude beste kirol batzuk eta desberdinak eta interesgarriak ere bai. Hori da, eta kirolaz gain imaginatzen ez dakit bestelako gai batzuk ere jorratuko dituzuela da. Ja, bertan Rion egongo zarete, askotan estadiotik kanpo, bestelako bai. Gaiak eta jorratuko dituzue, zuen bai. Blogetan. Bai, izalantza da, azkenen egunero gai bat aurkitu behar dugu, egunero zerbait buruz hizketan ibili behar gara. Eta, bueno, jo, ba, kasu honetan guk, bueno, berrian ikusi dugu Imanolek eta Eneko Itzek nola bilatu dituzten gaiak, nola badagoen alde B alde bat, ba niri pertsonalki ere B alde horri ezagutza gustatuko litzaidake, ikustea nola aldatu den Rio, ze eragin positibo eta negatibo izan dituen ere, ze gauzak ez dugu izkutatu behar ez da ere. Eta gero ere, Paralimpiar joko batzuta buruz hitz egiten ari garenean, ba, hitz egiten ari gara gizartearen sektor handi bati buruz, ba, batzutan ez dakit baztertuta izango zen hitza, baina askotan ahaztuta dagoen sektore bat bada eta ikusi nahi dugu ere bai horrek zer eragin daukan, zen normaltasun era iritsi gaitezken kirol batzutan gu konturatu gabe askotan gu geu gera batzutan baztertzen ari garen jende hori eta hemen dabiltza egunero lehiatzen eta egunero bizitzen. Eta ikusi, bizitza hori ere transmititzea askotan igual edabideak eta hori ez, pixkat itzalian geratzen da, ez dauka medioak eta hori nagozenak adibidez Olimpiar jokoetan, ez dakizema telebista, gero guzti hori igual hori da, azkenen Olimpiar jokoi buruz hitz egiten dugunean, askotan aipatzen dugu ez nola diren kirol batzuk lagurtez erabat ahaztuta egon direnekan, zer esan emakumezkoen kirola denean, askotan ba, edabide askok ahaztu edo pixkat bigarren maila baten uzten dituzten kirolariak izaten dira, ba, zer esan Paralimpiar kiloletan ibiltzen den jendari buruz ez, horiek bai daudela iuntasun erabatekoan, hitz egin izan dugu ba, Richard Oribe bati buruz, edo Asier Agirre, ba, Asier Garzia bati buruz, pixkat izen gehiago lortutelako, baina lortu dute izen hori, ba, esfortzu baten, esfortzu iztugarri baten ditatez, Richard Oribe bera, munduko kirolari onena izan da bere mailan eta behataz batu da, eske zenbat eta zenbat dauden
ez ditugunak inoiz, ia inoiz hitz egiten beraietaz, eta bueno, gure lana ere izango da, hemen kirolari horiei argia ematea, pixkat, iluntasun mediatiko hartatik argitasun mediatiko batera pasatzea. Hori, eta bueno, orain arte estuvo aipatu blogaren izena zein izango da, nola jarraitu al izango dugu? Bai, hori da. Ba, gazta aukera eta bat bastimeko sare sozialen bitartez jarraitzeaz aparte, blogaren izena da gaztaukera.blog.euskadi.eus. Piskat luzea, baina bueno, erresa da. Bueno, ba mila esker, Iñaki. Zuei hemen parte hartzeko aukera bateratik. Tarte honegatik, eta bueno, guk esan behar, ba, jarraituko dugula zure blog hori eta gainontzekoen blogak, eta ea zer nolako itxura hartzen diogun, ez? Para limpiar joko hauei. Prima. Eta mila esker, Iñaki. Zuri.